Nik nire haurtzaroa ematen dizut. Zuk zure etxea ematen didazu. There's a pace here that I'm still not quite familiar with. Nik nire beldurrak ematen dizkizut. Zuk zure lasaitasuna ematen didazu. There's a broken chair that I Nik nire gabeziak ematen dizkizut. Zuk zure babesa ematen didazu. Feel so low sometimes. There's a beautiful porch with parts dropping. Nik nire maitasuna ematen dizut. Zuk zure maitasuna ematen didazu. There's a man enjoying his loneliness as I am sipping. And my body's still but my open eyes are looking. Nik erantzukizun bat ematen dizut. Zuk zure esperientzia ematen didazu. Nik erronka hondi bat ematen dizut. Zuk zure alegina ematen didazu. Nik nire haurtzaroa ematen dizut. Inoiz ahantzez dezagun. Behar duten adingabeei etxea, babesa eta zaintza emateko esperientzia paregabea bizi dute Harrera familiek. Trukean, haurtzaro bat partekatzearen esperientzia aztezina jasotzen dute. Ez galdu Harrera asteartea. Eskatu informazioa pedoinminfancia.navarra.esen. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.